Egunon guztiori eta ongi etorri Eusko Jaurlaritzaren izenean. Mikel Amundarain naz eta Eusko Jaurlaritzako Industria Sailburu ordea. Eskerrik asko, streamingen bitartez gurekin zaudeten guztioi. Dakizuen bezala, 2023ko enpresen laguntzen planak 83 programa, 12 arlo ezberdinetan fokalizatuak eta 0 milioi euro aurrekonturekin martxan jartzen dugu. Ostiraleko saioan, ikerketa, berrikuntza, eraldaketa digitala eta ekintzailetzaren txanda izan bazen, gaurkoan, bigarren saioan, ingurumena, industria, energia eta nazioartekotzea uztartuko ditugu saio bakarrean. Nire aldamenean, ingurumen eta jasangarritasuneko sailburu ordea, Amaia Barredo, eta Amaia osatzen duten ordezkariak, Ana Camacho, Industria eta Energia Trantsiziorako zuzendaria, Inigo Ansola, Euskadiko Energia Erakundearen zuzendaria, eta baita Maite Zubinaz, Backstreet and Investment nazioartekotze agentziaren arduraduna. Gaurko saioaren helburu nagusia, Jaurlaritzak enpresei hainbat arlotan bideratzen dizkion diru laguntzen programak azaltzea da. 4 arlotan zentratuko gara ezan dugunez, ingurumena eta jasangarritasuna, garapen industriala, energia eta nazioartekotzea. Desde el Departamento de Desarrollo Económico... Ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailetik lan egiten dugu gure industriari laguntza emateko, eta ez diegu soilik laguntzen testuinguru komplexu honi aurre egiteko, zeinean ziurgabetasuna eta atentzioa diren nagusi, ez hori ze, laguntzen diegu horren eraldaketan. Horrela, eraldaketa guztiak baliatzen ditugu, demografikoa eta soziala, besteak beste, eta abagune bezala baliatzen ditugu horrela Euskadiren lehiakortasuna eta posizionamendua indartzeko, batez ere globala den testuinguru honetan. Hortaz, gure industria testuinguruaren eta egituraren esku jartzen dugu programa multzo zabala. Gaur azalduko dizueguna. Hala, industria eta energiari dagokienez, gure helburuak oso argiak dira, eta soilik lortuko ditugu helburu horiek baldin eta lortzen badugu, enpresek eta administrazioek bat egitea norabide berean. Gure helburua da zerbitzu aurreratuek eta industriak barne produktu gordinaren 140 izatea, eta helburu hori lortzeko lan egiten dugu saileko sailburu ordetza guztiekin. Horiek ekarpen zuzena egiten dutelako balioa sortzeko, jarduera sortzeko eta lehiakortasuna handitzeko. Bestalde, gure helburua da enpresa nazioartekotzea berrabiaraztea beti ere hartutako edo izandako ikasbideak aplikatuz, eta hori egin nahi dugu hornidura katean eta gure gaitasunak indartuz. Horrez gain, gure helburua da energia berriztagarrien kuota energiaren azken kontsumoaren 120tik gorakoa izatea. Zentzu horretan, energiaren euskal erakundea katalizatzailea da eta trantsizio ekimenak sustatzen ditu gero eta intentsitate handiagoarekin. Berriztagarrien aldeko apustuan eta energia eraginkortasunaren aldeko apustuan, eta guk erronkari aurregingo diogu erantzukizunez eta anbizio handiz, eta beti ere kontuan hartuta egungo egoera. Hala, beharrezkoa da gure mix energetikoa eraldatzea eta energia egitura eraldatzea. Bai prozesuei, bai produktuari dagokienez. Esan dugunez, 83 programa eta gaurkoan garapen industriala, energia, nazioartekotze eta ingurugiroak errepasatzeko aukera izango dugu. Hala eta guztiz ere, programa hauetaz aparte Jaurlaritzan bestelako tresna asko ditugu zuen zerbitzura eta plan honetan jasogabe daudenak. Besteak beste, enpresei ematen diogun aholkularitza, zerbitzu espezializatuak, finantziazio neurri ezberdinak eta arrisku kapitaleko hainbat eta hainbat tresna. Laburbilduz, esan genezake, enpresa bakoitzaren beharretara egokitzen dugula gure laguntza bide eta zalantzak izanez gero gurekin harremanetan jartzera animatzen zaituztegu. Al finalizar la sesión... Amaitzerakoan, ez dugu elkarrizketa txanda bat irekiko kontsultak egiteko. Aitzitik, animatzen zaituztegu gurekin harremanetan jartzera. Hala, dagokion zuzendaritzarekin jar zaitezkete harremanetan
bai posta elektronikoz, bai telefonoz. Horrez gain, euskadi.eus webgunean, esprit.eus webgunean, eta eberen eta ioberen webguneetan badituzue harremanetarako kontaktuak. Hala, informazio jardunaldi berriak itziko ditugu enpresekin, klusterrekin eta bestelako entitate batzuekin. Horrela, hurrengo asteetan eta hilabeteetan intentsifikatuko ditugu hurbiltzeko jarduerak eta programen inguruko informazioa emateko jardunaldiak. Edo ingurumen eta jasangarritasunerako sailburu ordeari emango diot hitza. Bai. Bueno, egunon guztioi, gracias, Mikel. Mikel, ingurumen jasangarritasuneko sailburu ordetzatik lan egiten dugu eta legegintzaldi honetan lan egin dugu eta gure helburua da bultzada berria ematea garapen jasangarriari Euskadin. Garapen jasangarri hori lortzeko beharrezkoa da eragile ekonomikoa indartzea, hau da nagusiki industria, baina beti ere egingo dugu hori ingurumen aldagaia kontuan hartuz. Hau da, gure helburua da 3 ardatz horiek egi bihurtzea. Horiek aipatzen dute beharrezkoa dela gizartea, ekonomia eta ingurumena uztartzea. Zentzu horretan, nire ustez, garrantzitsua da azpimarratzea zer nolako baterako esfortzua egiten dugun sailburu ordetza desberdinetatik. Izan ere, gure baterako esfortzua gaur islatzen da. Eta nolabait gure betebeharra da elkarrekin lan egitea. Hala, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailean gaude biok eta gure legegintzaldi helburuak oso handizaleak dira. Beti ere Europako zuzentarauei jarraiki. Eta ezin diegu horiei aurre egin erakunde lankidetzatik eta lankidetza publiko pribatutik ez bada. Zentzu horretan gustatuko litzaidake helburu horietako batzuk aipatzea. Helburua da berotegi efektuko gazen emisioak 45% murriztea hemendik eta 2030 arte eta industria sektorean logikoa den bezala esfortzu itzela egin da. Eraldaketa esfortzu egin da ingurumenari dagokionez eta jasangarritasunari dagokionez eta 2005 gaur arte emisioak murriztu dira abiadura handiagoan. Eta horrek zer esan nahi du? 153koa izan dela murrizpen edo murrizketa garbia. Emisioak 2005tik 145 murriztu dira eta energia sektorearenak 159 eta horretarako esfortzu handia egin behar izan da. Esfortzua itzela izan da, baina horrez gain beste esfortzu bat egin behar da deskarbonizazioa lortzeko 2050erako. Beste helburu bat lortu beharko dugu 2030 arte. Eta zein da hori? Hondakinen sorkuntzaren murrizketa. Gure helburua da aldi berean balio erantzia handitzea eta berrerabilpena handitzea. Hala, berotze globala eta baliabide naturalen agortzea garrantzitsuak dira eta horregatik hain zuzen ere berebizikoa da ekonomia zirkularreko sistema berria esartzea. Ekonomia zirkular horretan produkzioak eta kontsumoak bermatuko dute gure gizartearen jasangarritasuna. Hala, lehengai eta baliabide hauekin batera, lehentasunez lan egin behar dugu sektore publikoarekin eta enpresarekin ekintza horiek berrabiarazteko jasangarritasunerako eta materialen bizitza erabilgarria handitzeko eta luzatzeko. Eta 3. helburu hori lotuta dago esartzearekin ingurumen estrategia hau. Hori izango baita zeharkako politika gizartearen sektore guztietan. Ingurumen faktorea txertatu behar da beraz garapen politika guztietan, baina ez baldintzasko edo bete behar bat bezala. Baizik eta lehiakortasun faktore bat bezala, guri lehiakortasuna eta jasangarritasuna emango digulako, baita planetari ere. Hala, gure gizartea teknologikoa eta digitala da, baina horrez gain jasangarria eta arduratsua izan behar da. Ondo dakigu, zentzu horretan esan bezala, enpresek esfortzu itzela egin dutela, zentzu horretan, eta lerrokatu egin dituztela politika horiek guztiak erantzunkidetasun edo erantzunkin edo ardura korporatiboarekin. Eta beti jarri dute Euskadi erreferente bezala gai honetan. Gure ikuspegia zirkularra da, baina beti jasangarritasuna kontuan hartuz. Eta bereziki eremu honetatik, esan bezala esfortzu handiagoa egin behar dugulako, ekonomia zirkularreko plana, eta hondakina prebenitzeko eta sortzeko plana berriki onartutakoa, bi tresna garrantzitsuak dira eta sektoreak horretan lagundu behar du bere barnen garapenen barruan. Badakigu helburu horiek lortzea oso handizalea dela, noski, hori ondo dakigu, eta plan honetan jasotzen dena
oso zaila dela lortzea, baina laguntza emango dugu ez soilik teknikoki, baizik eta maila ekonomikoan ere bai laguntzen bitartez. Horretarako, gaur aurkeztuko dizuegun programa daukagu. Programa horretan, nik aurkeztuko dut ekonomia zirkularraren eremuko laguntzen programa, baina beste laguntzek ere badute jasangarritasun faktorea eta horrek lagunduko digu apur bat aurreratzen helburuen lorpen horretan. Hala, programen helburua da berotegi efektuko gasen emisioa murriztea eta apustu argia egiten dute ekonomia zirkularraren alde eta gainera industria sektorearen lehiakortasuna indartzen dute. Ahaztu gabe noski eraginkortasuna eta baliabideen erabilera, uraren eta lurzoruaren erabilera eta kutsatzaileen murrizketa. Laburbilduz, tresna publiko pribatuak dira gizarte eredu berri batera egokitzeko eta zentzu horretan hasiko naiz 3 tresnak azaltzen etentzat. Lehenbizikoa hauze da, enpresentzako laguntzak ingurumen proiektuetarako. Programa honek jarraitzen du eta programa hau sailburu ordetzak indartu zuen 5 milioi euroko zuzkidurarekin 2022an. Mantentzen da zuzkidura hau 2023rako eta horrek islatzen du konpromisoa dugula jasangarritasuna indartzeko eta sustatzeko industria testuinguruan, lehiakortasun abantaiak lortzeko beti ere Europako zuzentarauen eremuan. Zentzu horretan, neurri batzuk diruz lagunduko ditugu estrategikoki eta plangintzarekin bat etorriz. Eta zehazki laguntza hau lotuta dago 2 gobernu planekin, ekonomia zirkularra eta bioekonomia, eta hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko plana. Diru laguntza hauek ematen dira ingurumen proiektuetarako eta horien helburua izan behar da jarduketak egitea baldin eta horiek lege eremutik arago badoaz. Hau da, legeak esartzen duen horretatik arago joan beharra dago, baldin eta diru laguntza horiek jaso nahi baditugu. Diru laguntza hauek ematen dira eta ez dira itzuli behar, eta proiektuak egin behar dira baldin eta 6 lerro hauekin bat badatoz. Inbertsiorako laguntzak ematen dira eta bere helburua da, nolabait aukera, ematea ingurumen jarduketak egiteko. Lege arauditik edo lege esparrutik arago doazenak. Adibidez, inbertsioak egin daitezke usainak murrizteko, atmosferarako kutsatzaileak murrizteko, eskatutako mailatik arago noski, konposatu organiko egakorren kudeaketa estazioetan, emisio difusoen murrizketa, emisioa kontrolatzeko sistemak, partikula difusoen kudeaketa, sentsorikoa airearen kalitatean, instalazio berriak hondakinak valorizatzeko, hondakinak eraldatzeko eta bigarren mailako produktu bihurtzeko, edo zuntz zementuaren deusestapena. Kudeaketa hori edo jarduketa hori plangintzan dago jasota eta bigarren lerroa zein da. Finantzazioaren bigarren lerroa bloke honen barruan hauze da. Europako araudi esparru berrirako egokitzapena. Garapen handia dago araudiaren helburuan eta emisioen zuzentaraua arautu eta onartu berri da eta airearen kalitatearena onartuko da urtean zehar eta zuzentarau horrek nolabait eskatu egingo digu esfortzu handiagoa egiteko horrela atmosferarako kutsatzaileak murrizteko eta zentzu horretan laguntzen lerro hau prebentzio neurria da emisio horik babesteko beharrezkoak izango direlako etorkizunera begira. Hala, hurrengoa lotuta dago ingurumen azterlanekin. Bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa edo ingurumen bideragarritasuna aztertuko da bigarren mailako materialei dagokienez eta hemen sartzen da babespaketerik handiena. Kudeak eta maila handitzeko hondakinei dagokienez horrela eraldatu alizateko eta lehen gai bihurtu alizateko etorkizunera begira. Laugarren lerroa birziklatzeko inbertsioen lerroa da, adibidez plastikoei dagokiena, eta zentzu horretan izurketa handia da, asko botatzen da zabortegira eta nolabait beharrezkoa da balio katera itzultzea. Hala berrerabili behar ditugu piezak eta birziklatu behar ditugu eta hor sartzen da inbertsioen pakete osoa. 5. saneamendua izango litzateke, lursaien saneamendua izango litzateke, gaur egun inventariatuta daudenak kutsatuta bezala, inventarioan kutsatuta bezala sailkatuta daudenak, baina ez dutenak inolako arduradunik. Eta
beste batek, azkenak, ingurumen aholkularitzako gastuak ordaintzeko emango da. Azkenengo deialdietan eta honetan ere bai, txertatu dugu lerro honetan lehenespen maila bat. Horrela emakumea sartzea hobetzen da edo bultzatzen da laneratzean. Eta horrela, enpresek programak eta planak abiaraziko dituzte genero berdintasunean aurreratu ahal izateko. Adierazle bezala 2022an diru laguntza lerro honek 80 proiektu bultzatu zituen edo diruz lagundu zituen 78 enpresentzat. Eta ohiko prozeduran finantzatu ziren edo diruz lagundu ziren 59 proiektu. Eta horietatik 63 hondakinak murrizteko proiektuak izan ziren eta baloritzatzeko prozesuak izan ziren. Eta 38 proiektu zuzenduta zeuden kasu honetan proiektu simplifikatuak egiteko eta prozedura simplifikatua egiteko zeinean aholkularitza gastuak diruz laguntzen diren eta kasu honetan proiektuak lotuta daude sistematizazioarekin eta produktuen komunikazioarekin, EMAS erregistroetan, ekodiseinuan eta ekoetiketetan. Urtero ebaluatzen dugu diru laguntzen lerro hau, noski, ikusteko zer nolako ingurumen efektuak eragiten dituen eta ikusteko zein den etekinen volumena. Eta horiek zer nolako eragina duten gizartean. Eta bi zertxela da, 2022an, lerro honek 2400 tona hondakin murriztu zituen, eta hondakin arriskutsuak ziren, eta 140.000 tona hondakin murriztu zituen, eta 500.000 tona hondakin ez arriskutsu baino gehiago balorizatu zituen. Adierazleak oso onak izan ziren, eta emaitzak oso onak izan ziren, hala, kutsatutako lurzoruen 7,2 hektaria baino gehiago leheneratu ziren, eta besteak beste, zuntz zementuaren 8.000 kilometro edo metro karratu baino gehiago kudeatu ziren, eta erakusten da horrela laguntzek eragin erreala dutela ingurumenerako kutsaduraren murrizketan. Bigarren paketea, ekonomia zirkularrean zentratuta dago. Zuzenago dago zentratuta horretan. Zentzu horretan, laguntza programa hau berrikuntzakoa da, ekoberrikuntzakoa, eta horretan, esan dezakegu 2022ko programari ematen zaiola jarraipenari. 500.000 euro izango ditu lerro horrek, eta beste 500.000 gehituko ditugu, eta horrela lerroaren zuzkidura 1.000.000 eurokoa izango da. Printzipioz, horiek bideratuta daude ekodiseinuko proiektuetara, ekoberrikuntzako proiektuetara, hala ekonomia zirkularreko erakusgailuetara bideratuta daude, eta aurrekoan bezala esan dezakegu plangintzan zentratuta dagoela. Legegintzaldi honetan egin da hori, ekonomia zirkularrean eta teknologia eta zientzia plana daukagu, eta lerrokatuta dago Europako itun berdearekin. Zentzu horretan, 42 aurkeztu dira 2022an, konponbide ekoberritzaileak 22 izan dira, 2022an, ekonomia zirkularrean eta ekodiseinuan, eta horiei esker, etorkizunean garatu ahalko dira lerro teknologiko berriak 128 milioi euroren truke. Hala, lerro hau zenbakitu egin da ingurumen helburuetan, eta egia esan, lerro honen emaitzak eta eraginkortasuna oso altuak eta oso onak dira. Hala, berotegi efektuko gasak murrizten ditu, 84.000 CO2 tona murrizten ditu urtean, eta horrez gain, zabortegietara isurtzea murrizten du 122.000 tonarekin urtean. Hala, badago azkenengo lerro bat, eta hori zuzenduta dago ETI. Hala, pyme zirkular deitzen da lerroa, eta 1.000.000 euroko zuzkidura dauka honek ere bai. Baina zein da programaren helburua? Programaren helburua da proiektuak garatzea eta horiek prestatzea. Eta gero hori beste deialdi batzuetara aurkeztu ahal izatea, dimentsio handiagokoetara, noski. Hala, proiektu hauek ingurumen erronkei erantzungo diete enpresen ingurumen erronkei, alegia edo baliokate desberdinen erronkei. Horretarako, tresna desberdinak aplikatuko dira eta metodologia desberdinak ere bai. Gaur egun aitortuta daudenak noski. Proiektu hauek bitarteko eragile kudeatu behar dituzte klusterrek, garapen agentziek eta horrelakoek, eta bitarteko eragile horiek kombinatu behar dute ikaskuntza enpresa arteko lankidetzarekin, eta horrela sinergiak sortu behar dituzte maila desberdinetan eta baliokate osoan.
Son los tres instrumentos, de alguna manera. Tresna hauek, babesa emateko tresnak dira, aholkularitza, berrikuntza eta proiektuen prestakuntza, horrela eten posizionamendua hobetzeko Euskadin. Eta batez ere, helburua da horrela bere lehiakortasuna hobetzea, jasangarriagoak izanez etorkizunera begira. 19 proiektu izan dira azkenengo lerrokoak, hori kudeatu dira aurreko edizioan, 19 izan dira esan bezala, eta 133 enpresek parte hartu dute, enpresa txikiek eta ertainek noski gehienek, baliokateko ikuspegia aplikatu dute, esan dudan bezala, eta 3 garapen agentziak izan dira, tokiko garapen agentziak izan dira, eta gainerakoak klasterrak izan dira. Eta beno, deialdi honekin, gehienez ere, finantza daitezke 1.000 euro proiektu bakoitzeko. Eta batez ere, finantziazioa zuzenduta dago laguntza teknikoa ematera, beharrezkoa delako eta espezializatuta egon behar delako, horrela kontratazioa errazteko analitiketan, entseguetan eta egiaztapenetan. Horiek, albidetuko dute proiektu hau prestatzea. Gero bestelako deialdi batzuetara aurkeztu alizateko, dimentsio handiagoko eta inbertsio maila handiagoko lehiaketetara edo deialdietara. Horrela, sailburu ordetzak apustu egiten du industria sailburu ordetzarekin batera, jasangarriagoak izan daitezen industriak eta etorkizunerako jasangarriagoak izan daitezen. Eskerrik asko nire aldetik orain hitza emango diot Ana Kamatxori, bera industria eta energia trantsiziorako zuzendaria da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia, eta egun on guztioi. Desde la Dirección de Industria y Transición Energética, este año ponemos... Eta energia trantsiziorako zuzendaritzatik, aurten 61,5 milioi euroko inbertsioa egingo dugu programetan. Gure helburua da, eraldaketetatik eratorritako abaguneak baliatzea eta industria egiturari laguntzea Euskadin lehiakortasuna handitzeko. Hala, zailtasunak dituzten enpresei lagunduko diegu. Horrela, berriro ere editatuko dugu indartu programa 12 milioi eurorekin suskituta dagoena. Horrela, gure helburua da ETEak eta enpresa desberdinak sustatzea, baina gune zehatz batzuetan. Gainera, laguntza emango diegu udalerri batzuetan dauden ETI baldin eta langabezia 5% baino gehiagokoa bada. Hau da, Eustaten arabera, 5% baino gehiagokoa bada langabezia besteekin alderatuta. Hala, 5ek parte har dezakete aurten eta horien artean kontuan hartuta 5% hori esarri dugula diferentzial bezala batez besteko langabezia tasari dagokionez, Laudio, Gasteiz, Mutriku eta Pasaia gehitu ditugu. Hala, diru laguntza hau inbertsioaren balioaren 15%koa izango da gehienez ere, eta muga 3 milioi eurokoa da. Helburua da gutxieneko inbertsioa txertatzea edo esartzea, eta eten kasuan 400.000 eurokoa da kopuru hori. Orain epea irekita dago aurretiazko eskaerak aurkezteko, eta hori garrantzitsua da. Aurretiazko eskaera horiekin hasierako inbertsioak onartzen dira, da aurretiazko eskaera egin zenetik egindako inbertsioak onartzen dira. Agindua emango da apirilean eta kontuan hartuko dira noiz aurkeztu ziren eskaera horiek, eta programa irekitzen denetik eskaerak izapidetuko dira heltzen diren ordenan. Horregatik, ahalik eta lasterren aurkezteak garrantzitsua da. Informazio guztia dago eskuragarri Eusko Jaurlaritzaren webgunean eta Espriren webgunean ere bai. Hala, sormena eta ETEen sorkuntza bultzatzeko aurten gauzatu industria daukagu. Programa bat da eta finantziazioa ematen da interesik gabe eta bermerik gabe. Hala, ETE industrialek eta zerbitzu ETEek eska ditzakete laguntza hau irekita dago abenduaren 28tik, eta hori eskatzeko epea amaitu egingo da apirilaren 17an, bere aurrekontua 28 milioi eurokoa da, eta horrek inbertsioaren 138ra arte inbertitzen du edo finantzatzen du. Gainera, enpresek 5 urteko epea daukate aurrerakina itzultzeko. Eta enpresa onuraduna konpromiso hartzen du, horrela enplegua mantentzeko edo sortzeko inbertsioak hasi eta hurrengo 24 hilabeteetan. Bestalde Renove Smart Industry daukagu eta ETI laguntza ematen die eraldaketa digitalean edo trantsizio digitalean. Horrela, makinak eta ekipamendu aurreratuak erostea errazten du,
fabrikazio aurreratuko teknologiak aplikatuz. Bere aurrekontua 5 milioi eurokoa da guztira eta finantza hartzen dira 100.000 eurora arte proiektu bakoitzeko. 2022an babestu ziren 145 proiektu baino gehiago eta 40 milioi euro eman ziren proiektu horietarako. Hala, onartutako proiektuen erdia lotuta zeuden Big Datarekin eta analitika aurreratuarekin baita fabrikazio gehigarriarekin. Eta hornitzaileen rankinean azpimarratu behar da lehenbiziko 3 artean zeudela Euskal Hornitzaileak 22 Euskal Hornitzaileak ziren eta Alemaniako eta Japoniako hornitzaileen maila berean zeuden. Programa maiatzean argitaratuko da eta eskaerak ebatziko dira ordenaren arabera, hau da, heltzen diren ordenaren arabera. Hala, transizio digitalaz gain, enpresek aurre egin behar dizkiete deskarbonizazio erronkei transizio energetikoari eta egungo egoeran energia eraginkortasuna kritikoa da. Zentzu horretan, EBEtik programa asko egikaritzen dira eta gero zuzendariak horren inguruan hitz egingo du, Iñigok horren inguruan hitz egingo du, baina aurreratu nahiko nuke industria era transizio energetikorako zuzendaritzatik lan egiten dugula programa berria abian jartzeko, industriari laguntza emateko deskarbonizazio prozesuan. Horrela, gure helburua da berotegi efektuko gasen emisioak murriztea eta horretarako aurrekontu partida bat gehitu dugu 15 milioi eurokoa eta 2023an zehar jarriko dugu martxan hori. Hala, aurretik aipatu dut egungo egoera eta ondo dakigu zailtasunak dituztela enpresa askok. Enpresa askok zailtasunak dituzte gaur egun energiaren prezioengatik, inflazioagatik, Ukrainako gerraren ondorioengatik eta horregatik berriro ere argitaratuko ditugu 2 programa zuzenduta daudenak ETI behar dutenak laguntza hori berriro ere egituratzeko. Bideratu berriak industria ETI laguntzen die baldin eta krisialdi egoeran badaude eta proiektu bideragarriak planteatzen badituzte Euskadin. Horrela, finantziazioa eskaintzen zaie, bere proiektua berrabiarazteko eta bere jarduera finkatzeko. Eta gauzaturekin bezalase, berriro ere itzul daitezkeen aurrerakinak dira. Kasu honetan, krisialdian dauden eteak dira eta horregatik bermeak eskatzen dira. Hala, berregiturak eta amaitzen denetik, onuradunak urtebeteko karentzia izango du eta 5 urte finantziazioa itzultzeko. Hala, 1 milioi eurora arte hel daiteke. Eta horrela kostuen 50% ordaintzen dira gutxi gora bera. Agindua apirilean argitaratuko da eta argitalpenetik ebatzi egingo dira eskaerak ordenaren arabera eta aurrekontua agortu arte. Bigarren programa babesa emateko zailtasunak dituzten enpresei lortu da. Lortu programa sortu da babes profesionala emateko euskal enpresei sektore desberdinetan. Kasu honetan eteak eta enpresandiak izan daitezke eta helburua da ekintza planean laguntza ematea. Horrela laguntza emango zaie finantziazio osasuna hobetzeko, bere lehiakortasuna handitzeko eta berriro ere finantzatzeko programa bat lortzeko. Hala, programaren aurrekontua guztira 500.000 eurokoa da eta diruz laguntzen du kontsultoretzak gastuen 180 arte. Eta hori ere argitaratu egingo dugu apirilean eta apurka ebatziko dugu eskaerak egin ahala, laguntzen eskaerak egin ahala aurrekontua agortu arte. Referentzia bezala, 2022an babesa eman genien 26 enpresei lorturen bidez. Horrez gain, argitalpenaz gain, eta bai programak argitaratuko dira, eta enpresen eskaerari erantzuteko, otsailaren 20an agindu bat argitaratu dugu malgutzeko neurria jasotzen dituena aurreko urteetako programei dagokienez. Bideratu, indartu, gauzatu industria eta bateratu programak izan ditugu, eta neurri horiekin batetik atzera daiteke kuoten itzulketa, eta beste aukera bat da, inbertsio epea luzatzea 6 eta 12 hilabete bitartean programaren arabera eta beti ere Ukraina eta COVID arazoa kontuan hartuta. Eskaera epea otsaileko itzulketei dagokienez bihar amaitzen da 28an eta uztaileko epeari dagokionez azkenengo egunean amaituko da, uztailaren 31an amaituko da epea, eta epea luzatzeko eska daiteke eta eskaera hori irailaren 29a baino lehen aurkeztu behar da, baldin eta hori lortu nahi bada. Baskip, lehenbiziko plataforma da Sprik zuzendutakoa edo bultzatutakoa eta industria enpresak inbertsio gileekin konektatzen ditu. Bere helburua da hasi nahi duten enpresekin harremanetan jartzea, baldin eta horretarako kapitala behar badute. Horrez gain, bideratatuta dago belaunaldi erreleboa izango duten enpresetara, baldin eta laguntza behar badute. Espazio honek segurtasuna eta konfidentzialtasuna eskaintzen ditu datuen tratamenduan eta gainera aukera ematen du
Esprit taldeko profesionalen laguntza jasotzeko eta informazioa handitzeko, aukera daukazue Espriten webgunea kontsultatzeko eta amaitu baino lehen gustatuko litzaidake Mikelek esan bezala zerbait nabarmentzea. Hala, ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailaren programa guztien atzetik profesional asko daude. Profesional horik esperientzia luzea daukate eta horiek prest daude zalantza guztiak argitzeko eta horregatik animatzen zaituztet haiekin harremanetan jartzera. Inaz, BTI ardunadunari emango diotitza. Eskerrik asko, Ana. Desde la Agencia Vasca de Internacionalización este año vamos... Nazioartekotzearen Euskal Agentziatik aurten 7 programa bultzatuko ditugu eta 20 milioi euroko aurrekontua izango dugu. 7 programa hauen artean 5 zuzenduta daude ETI eta 2 talentuari daude zuzenduta. Hala, hasiko naiz ETI zuzendutakoekin. Zabaldurekin hasiko naiz. Hain zuzen ere, horren helburua da Euskal Enpresen nazioarteko promozioa eta bere fakturazioa kanpoko merkatuetan 50% baino txikiagoa den enpresetara dago zuzenduta eta bere helburua da babesa ematea gastu korronteak ordaintzeko urte osoko epean. Adibidez, aholkularitza estrategikorako gastuak izan daitezke eta promozio gastuak diruz laguntzen dira kanpo merkatuetan txertatzeko. Hala, 3 eskaera egin daitezke urtean, a fondo perdido dira, gaztelaniaz esaten den bezala, eta onartutako aurrekontuaren 50% eman daiteke edo gehienez ere 45.000 euro, baina badago nobedade bat. Aurten malgutuko ditugu betekizunak startupentzat eta enpresa txikientzat. Programa argitaratu egingo da maiatzean. Hala, sakondurekin jarraituz, sakondu oso antzekoa da, egitura antzekoa dauka, zabaldurekin alderatuta, baina kasu honetan bere helburua da lehiakortasun posizioa hobetzea Euskal Enpresen artean, eta horregatik gure helburua da dibertsifikatzea merkatu desberdinetan. Horretarako nahitaezko betekizuna da 50% baino gehiago hartzea eta proiektua zuzenduta egotea merkatu batzuetara zeinetan fakturazioa guztizkoaren 25% baino txikiagoa den. Esan bezala, zabalduren eta honen egitura antzekoak dira, eta gastuaren 50% eman daiteke eta gehienekoa 45.000 euro dira. Programa kasu honetan maiatzean argitaratuko da ere bai. Elkarturekin jarraituz, elkarturen helburua da lankidetzan aritzea eta Euskal Enpresek eta industria egiturak elkarlanean aritzea nazioartekotzearen barruan. Horretarako edonolako lankidetza egin daiteke partzuergoak, salmenta taldeak edo edozein figura baldin eta batera lan egingo badute nazioarteko merkatuetan. Antzeko ekintzak babesten dira. Promozio gastuak diruz laguntzen dira, baina kasu honetan kontuan hartzen ditugu lankidetza eratzeko gastuak eta bestelako gastu batzuk. Egitura berezia behar dutenak lankidetza lortu ahal izateko. Kasu honetan programa ekainean argitaratu egingo da. Piloturi dagokionez, hau laugarren programa da, diru laguntzen barruan, eta programa honen helburua da babesa ematea Euskal Enpresei. Pizgarriak emateko eta laguntza emateko inbertsio publiko internazionalean parte hartzeko proiektu pilotuak dira eta 250.000 euroko gehiengoa sartzen da eta diruz laguntzen dena zer da? Diseinua eta ezarpena diruz laguntzen dira baldin eta proiektu pilotu horiek kanpoko enpresarekin egiten badira. Hala, diruz lagundutako gastuak proiektuaren 75% dira, eta entitate publiko batek eman behar du gainerako 49% hori proiektu hau ekainean argitaratu egingo da. Eta azkenengo programa bat daukagu eteentzat, eta hauze gauzatu da, gauzatu industriaren oso antzekoa da. Kasu honetan, antzekoetan, diru laguntzak ematen ziren a fondo perdido, baina kasu honetan mailegu bat da. Itzuli beharrekoa kasu honetan, inbertsio proiektuak laguntzen ditugu kanpoaldean. Eta barkatu, segundo bat, gauzatu internazional, orain bai, eta beno, mailegu bat da, eta itzuli beharrekoa da, 3 urte daude inbertsioa egiteko, urtebeteko kadentzia, eta 5 urte dana itzultzeko kota berdinetan. Gehienez ere, 1.000.000 bateko kopurua sartzen da, eta gutxieneko inbertsioa 120.000 eurokoa izan behar da. Eta azkeni baitugu 2 programa talentuari zuzendutakoak, Baint eta Global Training. Hala, ETI kontatzen dizuegu talentu hori eskuragarri dagoelako zuentzat urtero. Eta kanpoaldean egin dezakezue Baint,
beka bat da, talenturako beka bat da, eta 100 beka ateratzen ditugu urtero. 3 faserekin, fase bat hauze da. Pertsona batzuek prestakuntza bat daukate, 4 hilabetekoa jasotzen dute nazioarteko merkatuan, eta gero praktika batzuk egiten dituzte basketraderen bulegoetan, eta azkenik praktikak egiten dituzte kanpoaldeko esarpenetan baldin eta zuek horiek badituzue. Eta zuzkidura Eusko Jaurlaritzak ordaintzen du erabat. Eta azkenik, Global Training daukagu programa masiboa da, 500 beka ematen dira, eta bere helburua zer da, mugikortasuna ematea euskal gazteei kanpoaldera joateko. Hala, beken 25% zuzenduta egon daitezke kanpoaldeko esarpenetara. Euskal enpresaren kanpoaldeko esarpenetara, noski. Eta besterik gabe, orain Inigo Ansolari emango diot hitza. Bera zuzendaria da, Energiaren Euskal Erakundearen zuzendaria da, eta nahi duzunean zurea da hitza. Esan deigun aurten aurkezten dugu zen diru laguntzak bere horretan jarraitzuko dabela beste urte batzuetatik, beti be kontzeptu bardinek bultzatu ez. Eraginkortasun energetiko, beti izaten dugu modure politikarik eraginkortasun energetikoa da bultzatzie. Eta horrez gain, zelan ez, energia berriztagarriekiko gure apostuen abarmendu diru laguntza honen bitartez. Gure kontsumoaren mixien mugikortasunek sekulako eragine dauke, 42% parte hartzie dauke, eta baitxe be nahi dugune da teknologia alternatiboen alde lan egin mugikortasun hori aldatzen juteko. Eta besterik barik gure aurtengo programak azaltzera jungo naz, uretariko asko gainera beste urte batzutatik jatorkusenak, baina jarraipen eukiko dabenak eta gainera diru laguntza gehigarri bat. Esaten nengun modure, el programa de eficiencia energética en el sector. Badaukagu industria sektorerako energia eraginkortasunako programa 160 milioi euroko zuzkidurarekin, 2019ko abuztuan abian jarri zena. Diru laguntzan eta laguntzan inbertsioak ematen dira ekipoak ordezkatzeko eta instalazioak ordezkatzeko eta sistema osagarriak ordezkatzeko baldin eta energia kontsumitzen badute. Horrela, eraginkortasun energetiko handiko ekipamenduak erabiltzen dira horiek aurrekoak ordezteko. Hala, diru laguntza lerro honek aldaketa desberdinak izan ditu, aurrekontu aldaketa desberdinak izan ditu azkenengo urteotan, eta abenduaren 31an aurrekontua, kontsumitutako aurrekontua 25,6 milioi eurokoa zen, baina esan bezala bere aurrekontu zuzkidura 61 milioi eurokoa da. Beraz, bere bizitza luzea dela esan dezakegu. Mobes 3 programa daukagu, bestalde, eta diru laguntza lerro hau indarrean dago ere bai. Indarrean dago, esan bezala, eta printzipioz aldaketarik ez badago, behintzat, 2023ren amaierara arte egongo da indarrean, eta 22 milioi euroko zuzkidura dauka gutxi gora bera. Kasu honetan, uste dugu aurrekontu aldaketaren bat egin daitekela horren inguruan gorantz kasu honetan. Denok dakigu, horri dagokionez, programa honekin, gure helburua dela ibilgailu elektrikoak erostea sustatzea, entxufa daitezkeenak eta erregai pila dutenak. Eta gure helburua da birkarga azpiegituraren edapena babestea. Bestalde, autokontsumo eta biltegiratze diru laguntza lerroa daukagu, energia berriztagarriekin kasu honetan, eta sistema termiko berriztagarrien esarpena egoitzetan. Horren zuzkidura 66 milioi eurokoa da gutxi gora bera, eta indarrean dago 2021ko urritik hain zuzen ere. Ondo dakigu, lerro honek aurrekontu igoera izango duela, naiz eta gaur egun esan bezala bere zuzkidura 66 milioi eurokoa den gutxi gora bera. Hala, programaren lehentasunezko helburua da energia berriztagarrien edapena sustatzea. Bai termikoak, bai elektrikoak, eta hori egin nahi da kontsumitzen duten sektore gehienetan eta kontsumoaren kontrola handitzea biltegiratze sistemak jarriz kontagailuaren atzean, eta bere helburua da enpresa eta industria sustatzea Euskal Autonomia Erkidegoaren eremuan eta eremu honetan zehazki printzipioz. Luzapenik ez badago eta denbora luzatzen ez bada. Indarrean egongo da,
2023-ren amaierar arte. Hala, pre-5.000-ari dagokionez, laguntza hau indarrean dago ere bai, eta egia da programa honetan ikusten dugula bere aurrekontu zuzkidura 1,5 milioi eurokoa dela, baina, kasu honetan, aurkeztu genuenetik diru laguntza lerro hau, oso berriki gainera, albiste bat jaso izan dugu. Aurrekontu zuzkidura aldatu eginda programa honi dagokionez, eta positiboa izan da aurrekontu aldaketa 6,6 milioi euro handitu da, eta gaur egun bere zuzkidura 8,2 milioi eurokoa da. Indarrean dago 2021ko azarotik. Eta zein da helburua? Diru laguntzen lerro honekin, helburua da jardutea udalerri zehatz batzuetan zeinetan bere erronka demografikoa handiagoa den, eta bere helburua da energia eraginkortasuna hobetzea, inguratzaile termikoa hobetuz. Bere helburua da energia eraginkortasuna hobetzea eta energia berriztagarriak erabiltzea instalazio termikoetan, berokuntzetan, berogailuetan, osketa sistemetan eta urberoan, eta energia eraginkortasuna hobetzea argiztapen instalazioetan. Hala, horrez gain, aldaketarik ez badago, printzipioz, esan beharra dago lerroa irekita egongo dela 2023ko amaierar arte. Hala, garraioa eraldatzeari dagokionez 6,4 milioi euro inguruko zuzkidura dauka, eta bere helburua da ibilgailu astunen parkea eraldatzea. Bere helburua da bestelako teknologia batzuen ezarpena sustatzea, bestelako ibilgailu batzuk erostea sustatzeko, karbonoan basuak direnak sustatzeko, eta bere helburua da automozioaren sektorea indartzea eta industria hori indartzea Euskal Autonomia Erkidegoan. Hala, konprometitutako zenbatekoa abenduaren 31an esen 2 milioi eurora heltzen, beraz beste 4,5 milioi euro ditugu orain eskuragarri, eta irekita dago 2022ko martxotik lerro hau, eta irekita egongo da, kasu honetan ere bai, 2023ko amaierar arte, eta jarraituko dut energia berriztagarri termikoekin, bere aurrekontu zuzkidura kasu honetan 7,6 milioi eurokoa da. Pizgarriak ematen dira instalazio berriztagarri termikoak egiteko sektore desberdinetan, agropekuarioan eta egoitza sektorean besteak beste, eta laguntzak ematen dira instalazio berriztagarriak eta termikoak egiteko egoitzak ez diren eraikinetan eta azpiegitura publikoetan besteak beste, eta hau indarrean egongo da 2023ko amaiera arte ere bai, eta lerro asko direnez eta antzekoak direnez azkar pasako ditut. Beti saiatzen gara teknologia garatzen gure lerroen bidez, noski hori da beti azken helburua. Eta kasu honetan, badago itsas energien beste lerro bat. Lerro klasikoa da Euskal erakundearen, hau da, energiaren Euskal erakundearen zat, eta gure helburua da kasu honetan, babesa ematea, babes ekonomikoa ematea, inbertsioetarako, demostraziorako eta baliozkotzeko itsas energia berriak, eta 2,5 milioi euroko zuzkidura dauka lerro honek. Espero dugu, aurten, maiatzean argitaratzea, baina lerro klasikoa denez, espero dut ala izatea, denok ezagutzen dugu lerro hau, eta interesdunak diren guztiek ezagutzen dute lerroa, noski. Badago beste lerro bat, laguntzak ematen dizkiena, ostatatzeko enpresa turistikoen energia eraginkortasunerako proiektuak laguntzen dituena. Lerro hau 2022ko abenduan argitaratu genuen eta horregatik berria da. Programa honekin gure helburua da laguntzea eta eskartzea eraikinen berriztapena, batez ere ostatua emateko eraikinena eta enpresa turistikoen lehiakortasuna handitzea Euskadin. Printzipioz, hau indarrean egongo da ere bai 2023ko amaierara arte, eta bere zuzkidura 3,8 milioi eurokoa izango da. Hala, diru laguntzen lerro hau ez dago Next Generation funtsen menpe. Energia eraginkortasunerako, energia berriztagarrietarako eta mugikortasun eraginkorrerako laguntzak dira. Eta lerro honekin, ebetik, gure helburua zein da, gure helburua da gap hori estaltzea. Hala,
Badaude beste lerro batzuk eta beste lerro batzuekin gap bat zegoen estaltzen ez genuena eta gap hori estali nahi dugu. Hala, 4 milioi euroko zuzkidura dago kasu honetan eta gure helburua da inbertsioak egitea hidrogenoa kontsumitzeko industrian eta eraikinetan. Gure helburua da erregai fosilak ordezkatzea eta inbertsioak egitea eraginkortasun energetikoan eta baldin eta horrela energia kontsumoa murriztuko bada. Horrez gain, sonde vertikalak egingo dira lerroaren bidez eta argune desberdinak egingo dira besteak beste. Baita instalazio berriak ere bero erresiduala aprobetxatzeko. Halaber, inbertsioak egingo dira energia eskaria kudeatzeko sistemak ezartzeko eta jarduketak egingo dira garraio bidean eta mugikortasun eraginkorrean. Esan bezala, aurten identifikatuta ditugu beste premia batzuk, estaltzen ez ditugunak lerro hauekin, eta gure helburua da premia horiek guztiak estaltzea eta gap horiek betetzea. Amaitzera noa. Badaukagu diru laguntzen lerro bat, eteetan auditoretza energetiko integralak egiteko. Eta 5 milioi euroko zuzkidura dauka honek. Gure helburua da, hauze argitaratzea martxoan zehar, urrengo hilabetean. Argitaratzea da gure helburua esan bezala. Eta diru laguntza lerro hau energiaren euskal erakundeak sustatzen du eta ez dago Next Generation funtsen menpe. Hala, gure helburua da auditoretza energetiko integralak egitea sustatzea eteetan esan dudan bezala. Eta gure xedea da energiaren azken kontsumoa murriztea eta CO2 emisioak murriztea bere instalazioetan. Eta azkenengo lerro honekin, espero duguna esan bezala alik eta lasterren argitaratzea, bukatu eginda nire aurkezpena. Horrela, diru laguntza lerro guztiak aurkeztu dizkizuet. Eta orain, hitza emango diot sailburu ordeari, industria sailburu ordea den Mikeli. Nahi duzunean. Amaia, Ana, Maite eta Inigo, eta eskerrik asko eta bereziki gurekin saio osoan egon zareten guztioi. Deseamos que la jornada haya servido. Dugu jardunaldia baliagarria izana erakusteko zenolako programak ditugun eskuragarri gaur egun, ingurumenaren eremuan, industriaren eremuan, nazioartekotzearen eremuan, eta energiaren eremuan. Eta espero dugu jardunaldia interesgarria izana pertsona guztientzat. Iaia 400 pertsona egon dira konektatuta gaurkoan eta animatzen zaituztegu esan bezala gurekin harremanetan jartzera. Noski, animatzen zaituztegu gure zuen proiektuen berri ematera. Horrela laguntza emango dizuegu eta tresnen paketea pertsonalizatuko dizuegu. Hoberen egokituko dena zuen proiektura. Hala, aldaketa une batean gaude, erronka handiak dituen une batean gaude, baina abagune handiak ditugu ere bai. Eta gobernuak bere lerro eta sozietate desberdinen bidez, bidaidea esango da, hori da Eusko Jaurlaritzaren helburua, eraldaketa horietan laguntzea. Eta azkenengo saio informatiboa jarraitzeko aukera izango duzuela. Eduki aldetik, bihar, landa eta itsas garapena, lehen sektorea, elikadura eta egurraren industria eta bioekonomia programak aurkeztuko ditugu eta izena emateko eta parte hartzeko aukera oraindik zabalik dago. Besterik gabe, esan dugunez, eskerrik asko zuen arretagaitik eta zuen esanetara gaituzue. Hurrengo arte.